Pasaden urriaren 18an, Etxarriko Andramari ikastolaren eskutik, jaso genuen lekukoa, ilusio handiz, indarra handiz, erronka nagusia, Atarrabia eta inguruko herri guztientzat, kalitatezko hezkuntza euskalduna eskaintzea da. Nafarroa Oinezak bere 30. urteurrena egiten duela eta ikastolaren 40. urteurrena ere badala. Badugu bada zer ospatu. Eta ere badugu zertarako. Gainditu gabeko erronka bat aspaldi daukagu, batxiergoa, eta hain zuzen ere nagusiki horretarako eraman behar dugu aurrera jaialdia. Batxiergorako espazioak aurreikusiak zeuden, ezin izan genion horri ebatu, beste lehentasun batzuk bai genituen, eta nolabait hezkuntza proiektua amaitu gabe geratu zen. Faltatzen diren 2 urte horiek, orain aurrera atera nahi ditugu, hezkuntza proiektuaren garapen osoa lortzeko bidean. Bestalde, badaude beste 2 behar, bata izango zen haurreskuntzako eraikinaren ondoan zonalde estali bat behar dugu, Atarrabian neuri asko egiten baitu. Baita ere, behar dugu erabilera anitzeko areto nagusi bat. Aukeratu dugun lemak eta logoak euskararen balio unibertsala eta euskarak kultur ondare gisa duen balioa azpimarratu nahi dute. Mundu leku eta toki guztietan barrena adierazten du. Izango zen ikastola euskara munduz mundu, mendez mende. Edonoiz eta edonon badauka bere lekua eta bere espazioa. Pentsatzen dugu logoak eta lemak ikuspegi anitzak dituela. Euskara munduz mundu dijoa, euskal ohiturak, euskal bidaiariak, historian zehar euskaldunak bidaiariak izan baitira.